badira fotologean argazkiak igotzera pasa zirenak. Horiek egin zuten beren ekarpena. Badira foroetan idaztera igarotakoak. Horiek merezi dute errespetua. Badira MySpace-eraino aguantatu zutenak. Horiek ez ziren nolanahikoak. Badira Twitterreko 140 karaktereek limurtu zituztenak. Horiek onak dira. Badira YouTuber izatera igarotakoak. Horiek hobeak dira. Baina badira oraindik blogetan idazten jarraitzen dutenak. Horiek dira ezinbestekoak. Bertolt Brecht.